Diskurtso demokrataren arabera, gizarte honetan askatasunaren berme nagusiak, gizabanakoak beti bermatua izan behar dituen eskubide eta oinarrizko askatasunak dira. Baina pandemia hasi zenetik, erabat normalizatu da hauek une oro desagertuta egotea. Ezohiko egoera konstante batera ohitzea, nola izateko. Hontaz eta askoz gehiago ditzake dugu, gaur ongi etorri Burdin Hasiera. Europa está en guerra. Europa está en guerra. Estamos en guerra. Quien quiera paz, se prepare para la guerra. We must act like any wartime. Nous sommes en guerre. Hemen gaude, beste behin eber, eta gaurko programarekin hasteko, beti bezala, gonbidatuak aurkezten hasiko naiz. Eskubitik hasita, Ander Goiatxe. Gabon, Bertin. Gabon. Hemen Carla Pisano. Gabon. Eta Ezkerregal Kaineroarekin jarraituz, mendako saioa gara. Gabon. Eta ondoan, Imanol Cañamares. Apa, gabon. Bueno, programa guztietan bezala, berotzen hasteko, aktualidadeari buelta bat emango diogu, eta, aste honetako titularekin hasiko gara. Haurren txertaketa kanpaina hasi berritan, Osakidetzak lehen mailako arreta baino ez du eskainiko COVID-19aren edapenaren aitzakiapean. Aparteko larritasunik ez omen duten kontsulta guztiak atzeratuko ditu. Lehen arretako mediku gehiago nondik atera ditzakegu, adibidez, nahiaina ez ditugula kontratatzeko, baleude kontratatuko genituzkela. Bien bitartean, Eusko Jaurlaritzak eta Foru Gobernuak COVID ziurtagiriaren derrigortasuna leku gehiagotara zabaltzeko justiziaren onespena lortu dute. Besteak beste, ostalaritza, kirolegi eta zahar-egoitzetan beharko da dokumentua. Testuinguru horretan, GKS-ek deituta COVID ziurtagiriaren ezarpenaren aurkako protestek gora egin dute. Gasteizen, Donostian eta Bilbon elkartu dira milaka lagun COVID ziurtagiriari ez burgesiaren ofentsibari aurregin aldarripean. Era berean, manifestazio nazionalerako deia egin du GKS-ek. Ofentsiba politiko eta ekonomikoaren aurkako manifestazioak urtarrilaren 29an egingo dira Bilbon eta Iruñean. Horregatik, urtarrilaren 29an kaleraterako gara, eta gazteriari dei egiten diogu bertan parte hartu dezan. Burgesiaren diktaura gelditu, ofentsiba ekonomiko eta politikoa borrokatu. Onartu dute Tapia legea, eta aurrerantzean udalek ezingo dituzte gelditu goi-mailako interes publikoa duten Jaurlaritzaren proiektuak. Cabacas auzia albiste da izan ere, irekita zegoen barne ikerketa bakarra artxibatuko du Ertzaintzak. Erkoreka segurtasun sailburuak adierazi du aginte hierarkia izan zela eta ezinezkoa dela neurri disiplinariorik hartzea. Espainia izango da Europako herrialdeetan lehena Europar funtsetako berreskuratze laguntzak jasotzen. Hain zuzen, Sánchezen gobernua izan da diru hori eskatzen lehena. Next Generation planaren aurrerapena izango da beraz eta 10.000 milioi euro jasoko ditu. Espainiako gobernuko barne eta hezkuntza ministerioek terrorismoa Espainian unitate didaktikoa prestatu dute eta Nafarroan derrigorrezkoa izango da haren lanketa. Terrorismoaren ezaugarrien artean izendatu dituzte indarkeria klandestinoa edo modu sekretuan jardutea, baita helburu politikoak inposatu nahi izatea eta eragin propagandistikoa izatea ere. Argindarraren prezioak urriaren 7ko gailur historikoa gainditu du aste honetan. Orduko megabatioaren prezioa 300 eurotik gorakoa izan da. Aurreikuspenen arabera gainera gora egiten jarraituko du. Inflazio tasak 5,2ko igoera izan du iazko urtearen aldean. Argindarra, garraioa eta elikagaiak izan dira eragile nagusiak KPI kontsumo prezioen indizearen gorakadan.
Bien bitartean, pentsioen igoera garaipen gisa saldu bada ere, horiek 2,5%, baina ez dira hasi. Hau da, kontsumoaren indizearen erdia baino gutxiago. Hilean, 32 euro bataz beste. Pertsona etxegabe baten ezurdura aurkitu dute Miarritzeko aireportutik hurbil. Oihalezko txabola batean topatu zuten pertsona etxegabe baten eskeletoa. Bruselak Europar Batasunaren kanpoko muga ixteko eskumenak eskatuko ditu, etorkizuneko osasun krisietan. Europako batzordeak Schengen eremua eraberritzeko proiektua onartu du. Batasuna blindatu ahal izateko osasun publikorako mehatxu bat detektatu bezain laster. Era berean, Europar Parlamentuak ez du erosketa bateraturik onartuko gazaren merkatuan. Soilik, hornidura arazo larrienak dituzten herrialdeek erosi ahalko dute gaza beste estatukide batzuekin batera. Europako gaz erreserbak 162an daude, hoi baino 112 gutxiago. Errusia eta Ukraina arteko mugan azken urtetako tentsio latzenak ari dira bizitzen. Errusiaren inbasio militarraren beldur direla eta sarraski odoltsurako prest dagoela adierazi du Ukrainiako defentsa ministroak. Errusiak ukatu egin du halakorik eta OTANen esku hartzerako mugimendua baino ez dela salatu du. Hauek dira aktualitate honetako titularrak, beraz, nahi zuen herriman eta ordenean, uste dezkete honi buelta bat ematen. Nik hasteko gustatuko litzaidake apur bat esparru desberdinetan ziurtagieraren zabalpenaren auziari eustia edo. Lehenengo eta behin seinalatuz edo maigainean jarriz aldaketa hauek guztiek aurrekari gisa betetzen daben papela edo etorkizun baterako aldaketa desberdin batzui ate irekitze bat bezala betetzen daben papela. Hau da, disjuntibaren okertasun horretan gero sartuko ganarren, nik uste dut benetan maigainean jarri beharreko auzi badala edo benetan seinalatu beharreko auzi badala esan duten bezala, dagoeneko esan duten bezala, aldaketa hauek jartzen den aurrekari edo dauken aurrekari funtzio hori. Bai, nik aipatuko nuke, zuk etorkizunaz hitz egin duzu, baina gaur egun ere hartu diren neurrietako batzuk ikusten ari garen bezala lehen arretako kontu guzti hau, bi hitzetan eraso zuzen badela, orduan ez dela bakarrik etorkizuna baizik eta jadanik egiten ari direna, salagarria dela guztiz nire ustez, osasun erasarbidea mugatzen ari direla, eta baliabide falta itogarria dela, baina hori gutxi ez, eta Nafarroan gainera militarra jarri dituzte rastreatzen, osea, militarrak zuritzeko funtzio horrekin. Orduan uste dut hori salatzea ezinbestekoa da. Rastreatzen COVID kasuak esan ez du. Hori. Eta igual nik osasun arreta horretan eman diren murriztapenak esaten digutena da oroar bizi baldintzen okertze baten aurrean gaudela, eta horrekin lotuta uste dut Miarritzen hildako etxegabearen kasua oso kasu ekstremo bat dela, nolabait burura etortzen zaidan lehenengo kontzeptua basakeria kapitalistaren kontzeptua izango litzateke, baina uste dut apur bat gehiago ere zehaztu beharko genukela, muturreko adibide bat da, nolabait etxegabeen inongo etxebizitza aukerarik ez duten pertsonena, eta are gehiago kalean hiltzen diren pertsonena, baina muturreko adibide bat da, hain zuzen ere, langile klase guztiak pairatzen duen desjabekuntza batena, Eta akaso igual amaitzeko, puntilla jartzeko ni, nahiko albiste kompletuak izan dira, daukagun egoera ederki adierazten dutenak, eta gero ere, aipatzekoa GKSek egoeraren horren induen ekintzara salto egiteko apustu hori, urtarriaren 29an Iruña eta Bilboko kaleak betetzeko deia egin du. Nire ustez benetan apustu serio izan da, gainera kontuan hartuta azkeneko hilabeteak nolabaiteko sindikatuen arteko konflikto batean pasa ditugula, konflikto hori noiz amaituko zain, greba orokorraren deialdiaren deialdi hori noiz egiteko itxaroten, eta orain GKSek hartzen du iniziatiba politikoa benetan gara ipatzeko, eta joateko gonbita egitea mendik jendeari ere bai. Interbentzio gana egin dezue, oraindik denbora pixka bat dugu, inor zer gehiago gehitu nahi badu berri hauen inguruan. Ez badago zer gehiago gehitzeko aktualitatearen inguruan, notizia hauekin zerikusia daukan eta programako gaurko gaiarekin bereziki zerikusia duen elkarrizketa bat daukagu gaurko programa laguntzeko. Hain zuzen ere, ofentsiba politikoari buruz zingo dugu eta hontaz argipen batzuk emateko GKS-eko kide bat izan dugu gurekin, Ainhoa Jugo, eta bere elkarrizketak sarrera egokia emango dugu gaurko tertuliarako. Eso, Martín. Ainhoa Jugo,
gazte koordinadora sozialistako kidea, ongi etorri Burdinesiaren txoko xume, baina erakargarri honetara. Eskerrik asko. Bueno, gaurkoan ona ekarri zaitugu, pixka bat hitz egiteko GKS, Gazte Koordinadora Sozialistak, zuen gazte Euskal Herria mailan antolatzen den gazte antolakundeak, COVID ziurtegiarekin eta era orokorrago batean pandemiarekin izan dituen posizioen inguruan hitz egitera. Zer esan handia eman dezue, hori inondik inora, aurreko astean bertan, EAeko hiriburu ezberdinetan, 1000 pertsonatik gora bildu zen dituzten COVID ziurtagiri ez lemapean, eta lehenago ere Iruñan. Hau ez da lehenengo aldia, pandemia ez denetik posizio koherente bat mantendu duzu pandemiaren kudeaketari dagokionez, eta askotan ere zentzu komunarekin talka egin zitzaken gauza batzuk, ez? Azkenean osasunari horren beste garrantzia edo manten ziren garai hauetan, hartu diren neurri asko eta askok, konfinamendua, toke de queda edo COVID ziurtegiria berak, funtzio osasuna zaintzeko funtzio batetik aratago edo horren ordez kontrol sozialerako eta errepresio baterako funtzioa dutela esan ez. Orduan horren beste txokatu ditzaken irakurketa politiko honetan, argiri guzu pixka bat, nondik nora datozen posizio hauek eta ze zentzu daukaten. Bai, COVID ziurtagiriaren kasuan ikusten genuen, ez dela osasun atera bide bat emateko neurri bat, baizik eta kontrol sozialean, segregazioan, oinarrizko eskubideen urraketan eta jazarpen polizialean sakontzen duen beste neurri bat dela, ez? Baina eztabaida gai izango litzatekena, zuk esan duzun bezala, da pandemia honi hasieratik eman zaion kudeaketa eredua. Hau da, gure ustez, pandemiari eman zaion atera bidea edo kudeaketa eredua burgesa izango litzateke. Eta horregaitik, eta 2008ko martxoan egin genuen bezala, eta ondoren eman diren neurri guztien aurrean egin dugun bezala, EAen 3 hiriburuetan egin genituen mobilizazioak COVID ziurtagiriaren kontra, zuk esan duzun bezala, eta aurretiaz bai Ipar Euskal Herrian eta baita Nafarroan ere. Baina hori da, zuk aipatu izan duzun bezala, ez da bakarrik COVID ziurtagiriaren kasuan kaleratera garela, baizik eta auzia egongo litzateke edo gure ustez pandemiari edo izurritari atera bide real bat emateko, egin beharko litzatekeen lehenengo gauza izango litzateke osasun baliabideak indartzea, ez? Hala ere, kontutan hartuta momentu honetan gizarte kapitalista baten baitan bizi garela eta osasun baliabide horiek badituztela bere muga. Eta are gehiago momentu konkretu honetan, krisi kapitalista baten erdian gaude, horrek suposatzen duelarik, diru partidak bakarrik edo gehienetan esparru estrategikoetara mugatzen direla, edo esparru estrategikoenetara bideratzen direla. Izan daiteke alde batetik, esparru produktiboa, inteligentzia artifiziala edo teknologia berrien garapena, eta beste alde batetik oso estrategikoa litzatekena defentsa baliabideak indartzera. Horren adibideetako, esan lehalko dela, polizia edo jazarpenerako teknologia berriak garatzeko eta bar. Horren adibide garbienetako bat, azkenengo urteetako estatu aurrekontuetan zelako diru partidak bideratu diren adibidez poliziara eta bar, ez? Orduan, bai ikusten duguna dirua daukaten bankari, enpresari eta oligarkiaren instituzioa direla, ez horiek dituztela horiek erabaki dezaketela, edo horiena dela dirua, eta horiek ez daukatela inolako interesik osasun unibertsal bat eraikitzeko momentu honetan. Eta horrez gainera, pandemiari ez da bakarrik ez dela bideratu osasun baliabideak indartzera, baizik eta pandemiari aurre egiteko neurriak izan direla, oinarrizko eskubideen murrizketa suposatu duten neurriak. Izan daitekeela zuk aipatu dituzun bezala, itxiera perimetralak edo konfinamendua beraiek, etxeratzea agindua eta bar, kasu honetan COVID ziurtagiria izango litzateke horietako beste neurri bat, laguntzen duena eta sakontzen duena bai isunak jartzerako momentuan, kriminalizazioan, interbentzio polizialetarako markoa irekitzen du baita ere, eta ikusten dugu neurri guzti hauek edo zabaldu den egoera berri honek ez diela erantzuten langile klasearen mesedeei edo behintzat langile klase edo eta gizartaren baitako sektore pobrenak egoera guztienetatik diretxo kaltetuak irtetzen direla. Orduan, benetan neurri hauek boterea eta aginte gaitasuna daukaten hoien interesen arabera egin direla, uste du.
Azkenean talka handia egiten du, ematen du osasun krisi egoera honetan, que todo vale. Eta realitatean neurriek ez beti ez dituzue onartu akritikoki beren efektua, baizik eta aspektu kontrol sozialako, bere funtzio sozial horiek atera dituzue, azaleratu dituzue ez. Baina hala ere, eztabaida honetan askotan etortzen den hurrengo galdera argia izaten da, mundu guztia galdetzen du, kejatzea oso horreza da, baina zuek zer egingo zenukete ez, jendea, izurritea errealitate bat da, jendea asko eta asko hiltzen ari da, beste asko eta asko ondorio lazgarriak jasaten dituzte, eta orduan kritika bat egite orduko ez da zer ikusia ez izan izurritearekin, baizik eta neurri horren funtzio sozialarekin, ez eta kritika horri egin erantzuna normala izaten da, orduan zuek zer egingo zenukete, eta galdera hori guteko ezundik ere. Bai, hasieran orain aipatu dugun bezala, gure ustez pandemiarian behintzat atera bide bat emateko momentuan osasun baliabideak indartu beharko liratezke. Baina horrez gain, garrantzitsua da momentu honetan, ikusita ze egoera bizitzen gabiltzan, bai mobilizatzea eta bai antolatzea. Eta antolatzea ez edozein modutan. Ikusita alderdiek eta, behintzat instituzioetan parte hartzen duten alderdi guztiek euren borondatea erakutsi dutela ja, indispensabla izango litzateke momentu honetan modu independiente batean antolatzea. Eta aldi berean baita ere, askatasun politikoen aldeko borroka, zergaiti. Ikusten ari garelako momentu honetan murrizten ari diren, edo behintzat eskubide zibil eta politikoak geroz eta gehiago desagertzen ari direla, eta horrek eragiten du langileria babesgabe gelditzen ari dela. Hau da, borrokarako baldintzak geroz eta murritzagoa direla. Orduan, indispensabla da momentu honetan baita ere, hoien aldeko borroka bat abiaraztea. Beti ere ulertuz, gure helburua ez dela momentu batetan ere ez, pandemiaren aurreko garaietara edo egoerara itzultzea, hau da, ez dugu nahi ongizate estatura itzuli edo zuzenbide estatura itzuli nahi, baizik eta gure helburua argi eta garbi da, klaserik gabeko eta guztion askatasuna ahalbidetuko duen gizarte eredu batera ikitzea. Baina momentu honetan, bai ikusten dugu beharrezkoa behintzat, askatasun politikoan aldeko borroka hori abiaraztea baita ere, ez? Hori izan da, hain zuzen ere, zuen lema une oro, ez? Askatasun politikoen aldeko defentsa bat edo, bai, pandemia hasi zenetik bertatik, erdigunean jarri den gai hori zen delako, zuen irakurketaren baitan, gaudelako prozesu batean desagertzen dira askatasun horiek. Eta hain zuzen ere hori mantentzen dezue zuen diskurtsoan, ez? Duela gutxi deitu dezue, urtarrilaren 29-erako mobilizazioa dituzue Iruñean eta Bilbon, ez? Eta, horre eskatuko dizut kokatzeko, orain arte egin dezuena hitzekin dugun bezala, hemendik aurrera ze paper jokatzen du irakurketa guztionek, eta baita ere ze elementu gehigarri edo lantzen diren, manifestazioek ez dira bakarrik askatasun horien, azpilemak esaten du, ez? Ofentsiba politiko eta ekonomikoa borrokatu, ez? Orduan ze elementu ikutuko dituzue edo ze dira lerro nagusiak? Bai, kontua hori da, koronavirusarekin batera, egoera honekin batera, bai ikusi dugu pobretze orokor bat ematen ari dela, eta behin eta berriz aipatu dugun askatasunen desagerpen bat, ez? Orduan, ikusten duguna da, ulertu beharko genuke dena da, horiek baldintzen okertze horrek ezin dituela fenomeno natural batek sortu, da, virus batek ez ditu erabaki politiko eta ekonomikoak hartzen, hortaz, seinalatu beharko genuke zer dagoen horren atzean, eta kasu edo zentzu horretan, alderdiek eta masa komunikabideek COVID-19 kontrako borroka horren baitan edo horren atzean eskutatzen dutena seinalatu beharko genuke, konkretamente, momentu honetan dela ofentsiba ekonomiko eta politiko bat. Ikusten ari garelako alde batetik soldaten jaitsiera bat, langabezia tasa geroz eta handiago bat, aldi baterako kontratuen normalizazioa eta adapena, oinarrizko produktuen garestitze bat, eta bar, eta beste alde batetik, ikusten ari gara baita ere, zelan politika totalitarioak normalizatzen ari diren, eta gainera, pandemiak edo virus honen edapenak eman dien diskurtso bat edo marko ideologiko bat hori horrela izan alizateko, ez? Eta horren bitartez zelan askatasun eta oinarrizko eskubideak urratzen joan diren salbuespen eta politika totalitarioen bitartez. Orduan, argi daukaguna da, momentu honetan, mobilizatzeko beharra daukagula, mobilizazio
indartzu eta jendetsuak izan beharko liratezkenak, eta baita ere antolakuntza independientearen antolakuntza independientearen beharra azpimarratu beharko genuke, egora guzti honen aurrean. Eta horregaitik urtarriaren 29an, bai Bilbon zein Iruñan kaleraterako gara. Erronka ederra daukazu horrekin. Honekin amaiera emango dugu, lutzen dizu. Eskerrik asko gurean egotegatik gaur egun. Zeuri. Horraino GKS-eri egindako elkarrizketa, klabe desente eman ditu nik uste dut, orain pixka bat honi buelta bat eman duzeko elkarrizketari berari eta bertan komentatu diren hainbat kontzepturi, eta ondoren ja sarbidea egina izango dugu gaian sartzeko, beraz, nahi zuen... Bai, kaso nik, COVID-19 urtagiriarena izan da azkeneko aste hauetan lehen horrian edo ikusi izan dugun auzi bat, eta ni ados nago GKSek egiten duen irakurketarekin, ez? Benetan COVID ziurtagiria burgesiaren kontrol sozial kuotak handitzeko neurri bat dela. Zentzu horretan argigarriena edo guzti honetan da COVID ziurtagiriak atzean daukan txertaketaren derrigorrezkotasuna, ez? Agian oraindik hemen Estatu Espainiarrean eta gure autonomia erkidegoetan ez da guztiz adierazten oraingoz konfliktua tabernara joatearen inguruan kokatzen dutelako, orain badirudi beste eremu batzutara zabalduko dela, baina Europara begiratzen badugu, Estatu Frantsesera adibidez, Estatu Frantsesean publikoarekin kontaktuan dauden langileek derrigorrez izan baruteko ziurtagiria. Eta azken finean, horren bidez Estatuak aurrekari bat jartzen du langileriaren osasuna irizpidetuz lehenengo aldiz, ez? Hau da zuzenean, langileak bete beharreko kriterioak edo markatzen ditu, kasu honetan euren osasunari dagokionez. Esan bezala, atzera bueltatuz, horrek suposatzen duena estatuaren kontrol kuoten areagotze bat da, ez? Eta izan daiteke, estatuaren eredu totalitario batenazko joera adierazten duen adibide argi bat, ez? Nola estatuak azkenean abiatu duen gure bizitzeko eremu guztiak inbaditzeko eta arautzeko bide bat. Eta zentzu horretan, beharrezkoa da olako neurri guztiak destapatzea eta horien aurrean alternatiba politiko errarak planteatzea, ez? Bai, eta igual alternatiba horren arira, uste dut GKSek ere ondo seinalatu den bezala, pandemia guzti honi atera bidea unibertsala izan behar duela, ez? Ikusten ari gara txibite ateratzen dela eta esaten duela non eta Nafarroan pandemia amaitu dela. Eta nola esango du txibitek pandemia mundu mailako kontu bat Nafarroan amaitu dela, ez? Osea, despropositu... Aspaldi ez ez, duela hilabetea eta orain berriro etorria ez kablea biltzen eta bar. Eta bestetik ere gehituko nuke, datu bezala uste dut esanguratsua dela, nola ari diren prentxan eta manipulazio oso handi bat egiten, gero sartuko gara autoritarismoaren formetan eta bar, baina uste dut esanguratsua dela datu bezala Omikronen bombazo guzti honekin, ez? Astebetean Pfizer eta Modernak 10.000 milioi dolar irabazi dituztela propaganda guzti horrekin, akzioen gora berekin eta bar, ez? Orduan, uste dut oso esanguratsua dela prentxak eta komunikazio bitarteko jokatzuten papera guzti honetan. Bale, GKS-en elkarrizketaz gehiago komentatzeko ez badago, honek sarrera bikaina egin dugu gaurko gaiarekin, ez? Azizuten ere, ofentsiba politiko horretaz hitz egingo dugu. Askatasunen desagerpena, kontrol sozialaren areagotzea eta horrelako aspektu ezberdinak. Eta gaia honi sarrera egiteko, aproposa da, hain zuzen ere, ziklo aldaketa honetan klabea, oso garrantzitsua den beste aldaketa zehatz bat hitz egitea eta digitalizazioa, ez? Gaia aproposa da honi sarrera bat egiteko. Hain zuzen ere, ofentsiba politiko hau, aldaketa politiko hau, aldaketa ekonomiko batekin batera ematen delako, Europa mailan hartzen badugu, aldaketa ekonomikoan nabarmentzen da, digitalizazioan, teletrabajo, telelan horretan, etxetik egiten lan horretan, eta egitura produktiboa aldaketa, 4.0 industria, internet de las cosas, eta kontzeptu asko aipatzen dira. Hori ez da gaur landuko dugun gai bat. Baizik eta aldiz bestea izango da, ofentsiba politikoa. Ematen aldaketa politiko garrantzitsu edo sakon horiek. Eta horren baitan digitalizazioak paper garrantzitsua du. Interneten kontsumoa, sare sozialen funtzioa, eta horrek guztiak funtzio jakin bat betetzen du egoera politiko berri baten konfigurazioan. Orduan, hortik hasiko gara, aspektu zehatz bat da, baina hortik tiraka beste ofentsiba politiko honen beste aspektu batzuk landu ahalko ditugu. Zeroak eta batak. Bizitzako jarduera oro digitalizatzeko bidean dagoela dirudi. Espainian 2020an biztanleriaren 80%, baina gehiagok erabiltzen zituen sare sozialak.
Plataforma hauek airean dauden erabilera libreko programak izatetik urrun, datu pertsonalak metatu eta saltzen dituzten enpresak dira. Esfera digital hau ez da aisialdirako aukera sorta bat bakarrik gizartearen bilakaeraren dimentsio garrantzitsua baizik. Horrela, ikusten dugu behartuak garela modu digitalean funtzionatzera hala nola. Lana, bizitza soziala, estruktura politikoekiko harremana modu digitalean egiten delako. Ondo, ofentsiba politikoaren digitalizazioaren aspektu honetatik hasita, digitalizazio dauken aspektutik hasita, hasi dezkete elementu ezberdinak gehitzen, zuen moduan, eta jongo gara ofentsiba politikoaren beste aurpegi batzuk aztertzen. Nik gehitu nahiko nuke lehenengo ideia da, teknologia ez dela neutrala, ez da zerbait berria, baina zuk lehen aipatu duzu moduan, alde batetik, ziklo produktibo bat berraktibatzeko bitartekoa da, baina aldi berean, eta gaur dagokigun zentzu politikoan, kontrol sozialerako bitarteko bat da, ez? Eta are gehiago, bizitza soziala kapitalari subordinatu, bizitza sozialaren alor guztiak kapitalari subordinatuta dauden testu inguru baten, ez? Zer gertatzen da, ni eta estatuaren, ni eta nire lagunen edo ni eta merkatuaren arteko harreman hori teknologiak interbenituta agertzen da. Eta zentzu horretan teknologia ez da harreman guzti horien euskarri neutral bat, baizik eta harreman horiek moldatu egiten ditu, ez? Eta nahiko nuke gaia irekitzeko adibide konkretu bat jarri digitalizazioaz hitz egiteko, eta da estatu burokraziaren digitalizazioaz hitz egitea, ez? Nolabait, gure harremana estatu burokraziarekin individualizatua da, ez? Ni RGI-a eskatzen dudanean, edo EHUko beka bat inkluso, langile baten aurrean nago, eta langile horrek kondentsatzen du alde batetik estatuaren totalitarismo, baina baita ere burokraziaren irrazionaltasun guztia. Ez gertatzen da harreman hori digitalizatzen denean, gutxi gora bera nik esango nuke 3 ondorio daudela. Alde batetik faktore humanoa desagertu egiten da. Eta irrazionaltasun burokratiko hori automatikoki aplikatu egiten da, ez? Bestetik, eta hau nahiko obvioa da, ez? Askotan entzun dugu arrakala digitalaz hitz egiten, de facto estatuarekiko harreman horretan sarbidea mugatu egiten da. Eta bestetik, eta nik hau azpimarratu nahiko nuke aspektu honi dagokionean, eta da, digitalizazioak ez duela ala beharrez burokrazia murrizten. De hecho, ikusten dugu, ez dakit, nik orain EHUko beka bat eskatu dut, eta denbora gutxiago ez dut pasa behintzat. Zagertatzen da, hori ez dalako helburua. Gauza batzuk agilizatu egiten dira, adibidez nire aurrekari penalak perfectamente ordenatuta dituzte, eta beste gauza batzuk adibidez ez dituzte askartzen. Demagun, RGI-a era automatiko baten esleitu ahalko litzaioke beharrezkoa duen jendearentzako, horretarako nahikoa bitarteko daude, baina ez da gertatzen. Minutu bat daukago hendik zera gehitu nahi batzu aspektu inguruan, juteko aldatzen gezberdinak. Karlak aipatutakoaren harira, harreman sozialak aipatu dituzu, eta zentzu horretan adibide bastante ilustratzaile eritu zait, WhatsApparena esate baterako ez nola, baldintzatu dituen gaur egun, azkeneko urteetan gure harremantzeko modua eta jokabideak ez. Baina digitalizazio horren atzean nola dagoen harreman horien eta informazio guzti horren trataera eta konsumo bat ez, eta zentzu horretan, uste dut oso importantea dela ikustea vigilantziaren kapitalismo horretan, ze funtzio betetzen dituen. Izan ere, jada ez da beharrezkoa pertsona bat gure atzetik jarraitzen egotea. Guk bilatzen dugunarekin, gure posizioarekin eta idazten dugun guztiarekin, ari gara ematen perfil oso konkretu bat, eta askotan ematen du ez hori delinkuentei bakarrik egiten dietela. Ez, datu guzti horiek, data brokers eta horrelako enpresei, Cambridge Analyticaren kasua eta oso famatuak egin dira, erabili egiten dituzte, eta erabili egiten dituzte bi helburutarako. Batetik, kontsumo ohiturak aldatzeko, eta bestetik baita ere politikoki eragiteko, eta oso esanguratsuak izan dira adibidez Brexitarekin edo Estatu Batuetako hauteskundeekin egon diren kasuak, nun perfil konkretuei publizitate eta informazio konkretu bat eman dieten botoa baldintzatzeko. Beraz, digitalizazio horrek fazeta asko hartzen ditu eta uste duguna baino errotuago dago gure bizitzetan. Akasonik, Martin, igual puntualizazio bat ere. Aipatzea digitalizazioa jada iritsita dagoela gurean, oda ja ezarrita dagoela, gure artean zabalduta dagoela, eta burgesiak ere horren bidez bere hegemonia kulturala, bere mundu ikuskera nolabait gure artean ere zabaltzeko eta ariketa hori perfekzionatzeko funtzio zuzena betetzen duela. Adibide bat aipatuko dut, pandemiaren eragina kontuan hartu gabe, jada 2019an, egunero batez beste 5 ordu eta 4 minutu ematen genituen interneten,
horietatik 2 ordu terdi mugikorran sartuta, eta 18 eta 24 urteko adintartean 6 ordura ere iristen zen, denborari. Argi-garri, benetan, dominazio forma honek ze iritxera dukan, gure artean. Ofentsiba politiko honen aspektu agian disimulatuenetik hasi gera, Segurazki digitalizazioan ez delako horren argi ikusten interbentzio zuzen bat askatasunaren gain edo, nola desateko, baina hain zunen hortik hasi gera hor disimulatuen geratzen delako ofentsiba hau, baina zuzenan pasako gera askoz ere aspektu esplizituago batera, eta kasu honetan izango litzake estatuko botere publikoen arteko banaketaren lausotzea duna esateko, izan ere, botere judiziala eta ejekutiboaren arteko mugak azken urteetan, sarrean esan da, desagertzen joan dira, botere judiziala gaur egun ikusi da Eusko Jaurlaritzaren azken erabakiekin Tribunal Gorenaren eta Tribunal de Justiziaren eta Tribunal Supremoaren artean, ikusi da Tribunal Konstituzionalak ejekutiboak hartutako, gobernuak hartutako erabaki bat, alarma egoeraren kasuan, legislatiboa eraman zuen eta legislatiboak onartu behar izan zuena, atzera bota duela, horiek horrelako aurrekariak oso arraroak eta singularrak dira nola izateko, 40 urteko demokrazia honen historian zehar behintzat. Inguru honetan etorri da, Auzitegi Konstituzionalaren epai garrantzitsua legez kontrakoa jo baitu, Sánchezen gobernuak pasaden urraberrian, pasaden martxoan agindu zuen konfinamendua. Gobernuak sustatu eta kongresuak babestutako formula konstituzioaren aurkakotzat jo du ebazpenak, Moncloan berretsi dute konfinamentua nahita ezkoa zela bizitzak salbatzeko. Fue una decisión compleja, difícil, necesaria. Si tuviese que volver a hacerlo, lo haría de nuevo. Pero ¿sabéis una cosa? Gracias a esa decisión, salvamos cientos de miles de vidas. Orduan, horrelako aurrekariekin ikusten da aldaketa sakonak ematen horiek askoz ere esplizituagoak dira digitalizazioaren bidez ematen den kontrol sozialaren edo inkluso izan daiteke represio hori baino. Baina, ofentsiba politiko berberaren aspektu ezberdina dira. Orduan, sartu gaitezke askoz aspektu fuerteago edo bortitzago honetan. Zegit ino? Ez dakit nik negozioa delduko dit gaiari. Bai, eman duzun adibideak, argi erakusten duena da, estatuaren 3 boteren arteko oreka klasikoa ez baien jarri dela, Eta azken finean, oreka horren baitan, botere judiziarak betetzen zuen nolabaiteko paper neutralizatzaile bat, hau da, egin zitekenaren eta egin ez zitekenaren arteko muga hori lausoki badere zehazten zuena, pikutara joan dela, Beste adibidea jartzearen, nik uste argigarri edo izan daitekena, joan den urteko martxoan ezarri zen alarma estatua, benetazko salbuespen egoera bat zela, gerora, a posteriori ilegala zela ezarri da, eta horrek erakusten du nola benetan botere ejekutiboa eta kasu horretan interes konkretu batzuk ezarri ziren botere judizialaren gainetik, gain jarri egin zitezkion. Anulatuz, botere judiziara eta zentzu horretan ere estatuaren eredu totalitarioa berriz ere argi adiraziz. Nik horri gehituko nioke, okerrenan ere ustez gainera dela normalizatu egin dela, egunero prentsan ikusten dugu galdetu egingo diogu, ea uzten diguten edo normalizatu egin da guztiz legea saltatzea eta eguneroko bihurtu da hori uste dut ere importantea da. Nik dena den, zalantzan jarriko nuke, ea benetan boteren arteko independentzia hori edo botere judizialaren independentziarekin hautsi egin den, nik uste dut hautsi ez dela hautsi, baizik eta bere funtzio, ezinbesteko funtzioa betetzeari utzi egin diola, Ja, ejekutiboaren erabakien zilegistatzea ez da ematen egin beste botere judizialaren partetik, baizik eta gehiago, horrelako diskurtso biopolitiko baten partetik, eta baita ere teknokrataz jantzita dauden mediku eta bestelako epidemiologo batzuen partetik, Eta nik hemen interbentzio historiko bat egin nahiko nuke zeren eman daiteke edo iruditu dakiguke nolabait ari garela esaten orain arteko demokrazia liberal bat egon, orain artean demokrazia liberal bat eman dela, eta orain totalitarismo nantzko joera bat dagoela, Uste dut demokrazia liberalari bere historizidadea emon behar diogula, alde batetik liberalismoa edo fenomeno bortitzen ondotik datorren sistema politiko bat da,
Gero, mundu liberaletik aparte zeuden agente batzuen presioagatik sortu den erregimen politiko bat da, hau da ezin dugu ulertu ongizate estatua, Sobitar Batasuna kontuan hartu gabe, eta beste hainbat fenomeno politiko ez. Eta gero bai totalitarismoa, liberalismo horren praxi politikoaren ADN-aren barnuan dagoen elementu bat dela ez. Alde batetik ordinada soziala mantentzeko eta bestetik orain hitz egiten ari garen, estankamendu egoera batetik erreforma bat aurrera eraman alizateko ezinbestekoa zaiola sistemari eredu totalitarioa batzuk hartzea. Zait beste bidea ongitzeko, bestela hain zuzen ere, zure interbentzioan aipatu duzu, ez? Bagoaz forma ematen ofentsiba politika honi, eta ziurrenik bere forma amaituena edo forma argiena hartzen du askatasun eta eskubideen desagerpena hitz egiten dugunean, ez? Hain zuzen ere, olako paradoxa moduko bat sortu da azken urteetan, pandemiaren kasuan adibidez oso argi ikusten dena, baina denbora guztian esaten egin bezala, ofentsiba politikoa ez da pandemia testimuna barik ematen, baina pandemiaren kasuan oso argi ikusten da osasunaren eta askatasunen arteko kontraesan moduko bat planteatzen dena. Askatasun batzuk desagertu dira, zirkulatzeko bezalako askatasun, oinarrizko askatasunak, gauetik egunera desagertu dira eta desagertzen dira, osasunaren izenean edo osasun neurri batzuk hartzen izenean, osasuna ere garrantzitsua delako eta balorea apreziatua delako. Berdina ikusten zen lehenxeago ere aurrekari batzuk zuen terrorismoaren kasuan, adibidez, askatasuna eta segurtasunen artean ere dikotomia moduko bat planteatzen zena. Segurtasuna ematen zu, askatasunari uko egin behar diozu, eta orduan estatu batetan patriotak eta horrelakoak onartu ziren, ez? Orduan, ofentsiba politiko hau, digitalizazioaren kasuan ikusi dugula botere judizialaren eta ejekutiboaren arteko desoreka horretan, eta ikusi daitezkela beste aspektu askotan ere, hau da, ofentsiboa dagoela askatasunera desagertzeko, amaituta ja ikusten da horrelako kapa ideologiko batean, edo horrelako paradoja modukoak planteatzen direnean, noiz? Orduan, zer nolako efektuak izaten ari da, zer nolako kausak izaten ditu, zer nolako forma hartzen ari da askatasunen desagerpen hau, eta ze ondorio edo ze formula politikoren baita ulertu beharko lirak, ez? Niri gustatuko jaten hor igual hastia komentatzen. Nik uste dut horren guztiaren kausa edo alde batetik edo egin baten sortzen dela horrelako kausa ondorio relato interesatu bat sortu dalako. Zeinak ahalbidetzen daben, momentu honetan zu komentau duzun horrelako dikotomia falso hori edo horrela ulertzia gizartearen gehienguak egoera bera eta horrela irakurtzia. Eta horrekiko konsekuentzian edo jokatzia. Hau da, nik uste dut neurri edo pausu desberdin hauen guztian atzian dagona beste gauza batzun artean badala egin baten, holako funtzio sozial bat edo guztiz zuzenean jokatzen da bena, edo guztiz zuzenean interbenitzen da bena, bai gure kontzientzietan, eta inkluso horrelako mala esto bat egitera eraman aldozku gure zentzu komunak edo. Hau da, ez dala horren beste, aipatu dozun bezala dikotomia horri aztertzia, baizik eta dikotomia faltsu horren gainean sortuan errelato interesaua. Eta errelato interesau hori sortu da benen atzian, precisamente egoera honen ondorio batzuk edo bestetatik etekin bat ateratzeko dagoen interes hori. Modu orokor baten aipatu duten arren, ikusten dut adibide konkretuz beterenkela aipatu dutena, ez dakit beste norbaitxeko tatakoak. Bai, hori da, xokaren doktrina, ez? Azkenean, dorrebikien ondoren, oraingoan ere ezarri dute, soluzio bakar posiblearen logika edo ezarri da, eta soluzio bakarra noski oligarkiaren plan politikoa edo bide horri politikoa izan da. Eta zentzu horretan ere, iritzi ejertzitu oso bat dago berriz ere oligarkiaren esanetara, kasunetan, ez dakit, osasun irizpide bat erabilita ez, noraiteko nagusitasun moral batetik, bide horri horrekin bat egiten ez duen oro, edo areta gehiago kritikatzen duen oro, edo beste bide horri posible planteatzen duen oro, guztiz alboratuz, eta ez dakit, maila oso violento, edo forma oso benetan lazgarrietan alboratuz edo eskluituz. De hecho, nik uste dut ikusten dela totalitarismoaren aurpegi gordinena edo soluzio bakarraren puntu horretan, ez dela horren beste egin behar ez denaren gaineko zigor baten bitartez
gauzatzen edo forma hartzen, baizik eta egin behar den hori aukera bakartzat saltzearen forma horretan. Bai, eta zentu horretan ere, elementu gordinenak bezala erremarkatu dira, baina uste dut ere, alde batetik beldurrak jokatuen papera oso importante izan dela, eta bestetik ere, tradizio kristauetik eta bar datozen kulparen eta erruaren kontuak ere lotutu daudenak, baina horren pedagogia handia egin dena, eta horrek bihurtu du gainera gure jendea salatari funtziotan ibiltza, eta bar, ez? Osea, ez dutela behar izan, ez da beraiek ere neurriak hartzea, zentzu baita ere, neurri errepresiboak hartu dituzte, baina badaukatek proletalgoaren parte bat erreakzionarioa dena jende guztiaren atzetik dabilena. Ez orduan hori beldurraren eta kulparen kontua ere uste dut oso garrantzitsua dela aipatu den erreforma guzti horretan. Zekizela gehitzeko da honekin? Nik laburki esango nuke, ideia bat aipatzearren, nolabait estatuari balore demokratikoen zaintzaile papera esleitzen saiola, ez? Eta zentzu horretan eskubide zibil eta politikoak suspenditzea zilegi dela kontsideratzen da, ez? Nolabait, trantsizio garai baten botereak pertsona konkretu bati, Pedro Sánchezi eman behar dizkiogu, berak egin ditzan egin beharreko aldaketak. Cesar moduko bat, gure diktator Pedro Sánchez, baina kontu da hori fartxa oso handi bat dala, ez? Benetan ez dagoelako esfera demokratiko bat, Pedro Sánchez ez delako hor erabakiak hartzen ari dena, baizik eta bere atzean dagoen oligarkia finantzieroa, eta ezin dugu, eta horri ezin dizkiogu kontuak eskatu, eta are gehiago ez dago diktator horren nolabait gehiagikeria orekatu dezakeen oposizio politiko antolaturik. Claro. Hain zuen ere, horregatik aurreko blokeara aipatzen zena ere, poder judiziala historikoki edo teorikoki da hain zuen ere, kontrol bat eramateko mekanismoa, ez? Eta formalismo bihurtu da, hain zuzen ere horregatik, ez? Bale, bueno, ez behar gehitzeko, nik uste azken interbentzio hauek bidea irekitzen dutela ikutu nahi nuen azken puntua ikutzeko, eta da sortu den jarrera sozial edo mentalidade kolektiboa aipatu den hain zuen ere, erantzukizunaren edo krisi egoera hortatik, bai osasunaren izan daitekeena, edo terrorismoena, edo denalakoa, sortzen beldur egoera hortatik ateratzeko modu bakarra ikusten denean dela subordinazio, disziplina sozial zurrun bat edukitzea, ze jarrera hartzen duen jendeak, edo ze olako fasismo kultural moduko bat sortzen dela jendearen artean, jarrera oso gogorrekin, nik horatzen ez duen konfinamenduan ikusten nula bideo bat, ikusten zela pertsona bat kale ateratzen, atzetik Polizia Nazionala jun, jipoitzen hasi, agindua legea hautsi zuelako bakarrik, eta bideo grabatzen ari zena, esan ordez basakeria ote zen hau galdetzen hasi ordez, oiukatzen jarraitzeko eta golpeak fuerteago emateko, haizun ere, bera etxean zegoelako eta bestea legea urratzen ari zelako, ez? Automata batzuen modura. De Israel, el líder mundial en vacunación ha comenzado a instalar brazaletes como este a sus turistas para vigilar si cumplen o no la cuarentena, un accesorio polémico porque controla en todo momento la ubicación del viajero. Da sind sie, unsere Zollstockträger. Orduan, muturreko egoerak, muturreko jarrerak sortu ditu nola izateko, ez? Interesgarra izango litzak egontan pixka sartzea, edo jarrera hauen azalpen nola baita ematen saiatzea, edo? Nik uste fasismo kultural hori edo deitu duguna ezaugarritzeko lehenengo elementua dela, kohesio sozialerako elementu nagusiak jada ez direla politika liberaletik zetozen balio demokratiko horiek, ez parte hartze demokratikoa, sufragioa eta bar, nolabait gaudelako testuinguru baten, zeinetan desatxikimendu handi bat dagoen politika parlamentarioarekiko, eta bestetik ere ez delako behar, nolabait justifikazio handirik oposizio politiko horren faltan, ez lehen aipatu den bezala. Eta zentzu horretan, koertzio mekanismoak dira gehien erabiltzen direnak erreforma hau aurrera eramateko, ez? Eta koertzio mekanismo hauek ere ezker erreformismoak babestu ditu, nolabait ongizate kolektiboaren izenean. Ezker erreformista bilakatu da nolabait estatu totalitario honen abanguardia moral moduko bat, ez? Ongizate kolektibo horren izenean. Eta hor ikustitzakegu zenbait jarrera edo zenbait elementu ideologiko fasismo kultural horren humus moduko bat edo sortzen dutenak, ez?
bururatotzen zaita adibidez, nire amarekin teleberria ikusten duen bitartean nire amak asko esaten du, baina mundua erotu eginda, zer gertatzen ari da, ez? Nolabait berea den edo gizartearekiko mespresu bat adierazten du edo nolabait errefusatu egiten du gizarte hori. Eta hori da nire amaren iritzi bat bakarrik, hori baita ere ezkerreko alderdiek zabaltzen duten nolabait superioridade etiko bat da, ez? Nolabait gu gara etika horren eroaleak eta beste guztiak soratuta daude, ez? Hori esentzialismo bat da eta claramente fasismorako bidea ere irekitzen du. Eta adibidez, orain errua, pandemiaren errua gizartearen sektore batzuei egostea juergan urteten diren gazteei edota, orain txertatzen ez direnei. Edo beste elementu bat nire ustez oso importante dana da ezkerra reformismoak zenbait oinarrizko eskubide karikarizatu egin dituela, ez? Mugitzeko eskubidea, hori zu nahi duzuna da, ez da gize herritara juergan joatea, ez barkatu. Zuke eukingo duzu agian terraza duen etxe bat eta primeran zaude, baina mugimendu askatasunaz ari gara, ez karikaturizatu hau, ez? Eta horrek, esan bezala, sortzen du humus ideologiko hori edo humus sozial hori, fasismoaren ideiak jada existitzen zirenak are gehiago zabaltzeko. Eta gero ere aipatzeko, igual, aipatu dituzun elementu horiek loturi daudela azken finean klase ertainaren dekadentzia fenomenari, ez? Klase ertaina baita posizio fascista horien iturburu nagusia edo bertatik benetan garetzen baitira, ez? Eta zentu horretan bat egiten duzurekin, sozialdemokrazia zein da benetan biderri politiko hori guztiz markatu duena, ez? Batzutan diskurso obrerista batekin, beste batzutan nazionalismoan eskutatuta, baina azken finean guztiek egin dute hemen ezarri den plan politikoaren alde eta guztiek sustatu dute nagusitasun moralaren auzia, guztiek sustatu dute elementu guztiek klase ertainaren baitan zabaltzeko asuntoa, orduan nik uste dut hori ere remarkatu beharra dagoela, da benetan klase ertainaren fenomeno bezala identifikatu daitekera, kasu honetan ere fasismoaren gorakada eta direktamente proletargoa dela guztienetan ruptura bezala edo apurketaren sujeto bezala identifikatzen dena, ez? Beste ideia bat aurreko programan aipatu zena, baina oso garrantzitsua iruditzen zaidana, eta da oinarrizko eskubideen inguruan dugun ikuspegi murritz hori gainditu behar dugula, ez? Zer dira askatasunak, oraindik ere dugu 70ko lema hori Espani Libertad, eta horrekin ja asetu behar gara Espani Libertad, eta beste askatasun guztiak ere hor barnean sartu behar dira, ez? Tira, honekin amaiera emango diogu gaurko programari. Errepasatu dugu ofentsiba politiko honen aspektu batzuk, ez guztiak noski, eta ezin gera xehetasunen aberastasun guztian sartu, no ezeteko. Baina aspektu batzuk ikutu dira, ez dela koiuntura den aldaketa bat, edo momentuko erabaki batzuen fruitu den aldaketa politiko bat, baizik eta estrukturala eta gelditzeko datorren aldaketa orokortu bat dela, askatasunen desagerpena, kontrol sozial gero eta handiagoa. Eta aurreko programan genioen bezala, jendea gero eta okerrago bizi den denean, eta bizi baldintzak okerrera egiten den denean, gero eta beharrezkoak izango diren kontrol eta errepresio mekanismoak izango dira, ez. Honekin amaiera emango diogu beraz, programa hori. Mi esker beste ere hor egoteagatik, eta aurrengo programan ikusiko gara elkar.